Momentu honetan, zeri buruz hitz egingo dugun, Euskararen historia soziala honetan ere esnatu beharra aldaukagu, beste galdera bat, ezta? Gaurko egunean, eta gonbidatuak, kasu honetan Pedro Zuberogoitia, bera historia garaikidean lizentziatua da, egun Deustu aldeko Ibarreko Landa Batxilergoko eta Bigarren Hezkuntzako Institutuko zuzendaria da, hamarkadak eman ditu euskalgintzan, zehazki Berbaizu Euskal Elkartean, eta kolaboratzaile ere aritu da hainbat medioetan, hainbat komunikabideetan, egunkaria, Aizu eta besteak beste. Bertan Bilbo liburua idatzi zuen, Aitor Naiarekin batera, eta bertan Euskararen 20. mendeko Bilboko historia soziala aztertzen dute biek. Urrengo gonbidatua, Pedrorekin batera, Xabier dugu, Xabier Azkue, Euskararen inguruko lanetan aritu izan da beti. Hasieran itzultzaile eta gero teknikari, Elluiarren eta Zumaiako Euskara Zerbitzuan, Bertso Eskolan eta Baleike aldizkarian ere eginak ditu lan batzuk, herriko gaiak ibiltzen ditu, gustatzen zaio, Itanoa, toponimia, Zumaiako hizkera, eta liburu bat ere argitaratu zuen 2018an, Joan Etorria Gerraurreko Zumaiara, 1930 inguruko kontuak bilduta bertan, bai? Azken urteotan, Zumaiako Euskararen historia soziala ikertzeko proiektua bultzatzen aritu da, Xabier, eta askotan, Anaia Imanolekin ere bai, elkarlanean beraz, parekotasun batzuk badauzkate, ezta? Gonbidatuko ditugu biak mesedez, Pedro eta Xabier, oholtzara. Txalo bat, beraientzat, mesedez. Eguerdion. Zer moduz? Ondo? Ondo. Bai? Zuek itxiko duzue ia. Oraindikan badauzkagu 40 minutu, elkarren artean mintzatzeko, baina, Udaltop 18. edizioa agurtzen aritzen garen honetan, holaxe, Euskararen historia soziala, honetan ere esnatu beharra aldaukagu. Eta, holan, pixkat zehazteko, zer ekartzen duzue gaur, mailara, zue biek, eta zen ideia nagusi nahiko zenukete entzuleak gaur eramatea. Piskat, hasi gara alderantziz, ondoriotatik kasi, baina, neuk ekingo diot. Ideia nagusia, labur eta zehatz esan da, izango litzateke, Bilbok daukan potentzialitatea, euskalgintza eta euskararen normalizazioaren lanetan motore egiteko, maigainean jartzea. Eta, aldi berean, gaitasun edo potentzialitate hori plazaratzeko ze oztopo topatu ditugun, oindala 18 urte plazaratu genuen hemen ikusgai duzuen bertan Bilbo, eta garaitzu hartan entzun genuen anaiak eta biok lehen aldiz Euskararen historia soziala. Terminoa berabe, sartu ginenean lanetan, ez genekien, orduan hasi ziren uste dut Deban edo beste nonbait olako antzeko lanak egiten, eta ikusi genuen, hau izen alda tresna, antzematen ari garen edo topatzen ari garen bi gauza plazaratzeko. Bata, iztun kopurua zela guk uste genuena baino handiagoa, bai iztun osoena eta bai bidean zeudenena, eta gero zenbat aldiz izan zen aitzindari Bizkaiko hiriburua euskalgintza kontuetan. Horretxek. Bilbotik Zumaiara? Bai, Zumaian azken 5-10 urte hauetan eta egindako lan batzuk eta aurkeztera nator, hoxe jarri nahiko nuke mahai gainean, horri ikusten dian, bi liburu eta ikusentzunezko bat, iaz aurkeztu genuen liburua Euskaltzen Derekin ateatakoa, berde hori, eta beste bia berriz duela 2 urte aurkeztutakoak dira. Eta nahiko nukena da entzuleak gaur gaiaren inguruan eta galdera bat eramatea etxera. Ea nork bere herrian edo nork bere udalean zer egin dezaken hau bultzatzeko. Adibide batzuk eta erakutsi Zumaian eta zer egin dugun, eta agertu nahiko nuke guretzat
garrantzia baduela gai honek, eta aukera ematen duela geure lanetan eta heldulekuak eta izan ditzagun, eta diskursoan eta indartzeko eta atxikimenduan eta alduntzean eta lan egiteko eta hori sendotzeko eta tresna egokia dela. Eta lehen Araban eta aurkeztu duten bezalaxe, proiektu modua ikustea nahiko nuke. Ez hainbeste produktua biliburu ikusentzunezko eta baizik eta proiektu bizi moduan eta aldela lantalde batean edo elkarlanean egiteko eta proiektu modura hori ditzateke, gomendioa zerbait egin nahi baduzue edo lehen egindakoari beste bueltate eman nahi baduzue, lantalde bat osatu eta ia lortzen duzuen pausoak ematea. Bueno, horra, bota indozu. Euskaren historia soziala, hori da aipatuzuna, Pedro, eta hori ikertu egin duzu, nolabait, zuen egitasmo proiektu edo liburu ikusentzunezko hoietan, eta zer nolako garrantzia dauka Euskararen historia soziala gizartaratzeak? Bueno, ni neu historia garaikideko irakaslea naiz, eta nire arloa horixe da, ez da soziolinguistika. Baina hala ere, urte luzez ibili naiz Euskara Elkarteen mugimenduan, eta hor, ohartu gara, egon direla mugarri izan diren hainbat liburu. Eta aipatuko ditut bi, bakoitza mutur batean, kronologikoki, 80ko hamarkadan, liburua berez apur bate arintxeago argitaratu zen, baina 80ko hamarkadan, Jose Mari Sánchez Carrionen Un futuro para nuestro pasadok erakutsi zigun apur bat intuizioz egiten ari ginena, bazeukala oinarri teoriko bat, ezta? Eta, hor eragin zabala izan zuen. Eta salto handia emanez, iaz plazaratutako esnatu ala hil, ziurrenik hemen gauden guztiok irakurri edo gainbegiratu duguna, hori be, nolabait itxasargi barri moduan hartu aldugu. Eta batean zein bestean ikusten da zelan hizkuntza gutxiagotuen bizi berritzean 3 arloak hartu behar direla kontutan. Atxikimendua edo motivazioa, ezagutza eta erabilera. Eta gure ekarpena, historia sozialetik izango litzateke, atxikimendu hori elikatzea. 3 arlo edo 3 ontziak elkar ondo lotzea lortzen badugu, hor fluxu biziberria datorkio hizkuntzari, ezta? Orduan gure lana litzateke motivazio hori handitzea bereziki gertukora ekarrita, albokora, herrikora edo auzokora. Ze oroar deno dakigu Euskararen atzerakada, Euskal Herrian, arrazoi nagusiak, baina kaso zehatzak, testigantza hurbilekoak entzuten ditugunean, horiexek dira jendearen gana heltzen direnak, eta horiexek kontatu behar ditugu. Hori, hiztun arruntei dagokienez, eta apur bat euskaltzale, muñeko euskaltzale izateko ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, historia sozialaren kokapena, sakona ez badabe, beharrezkoa. Javier? Bai, gaiaren inguruan lehen ere egin ditugu udaletan eta jarduera eta lantxo batzuk, esate bateako ahotsak.eus webgunean badiar dugu elkarteak eta elkarrizketa asko egin ditu eta horretan aipatzen dira euskaren inguruko kontu batzuk. Lan hauek planteatzen direnean ikerlan edo lan sakonagoak edo horiek aukera ematen digute, Pedrok esan duen bezala, kokatzeko, testu ingurua emateko, sakonago aztertzeko, kronologia batean eta dena antolatzeko, eta oinarrizko dira olako lanak egitea gero olako emaitza horiek eta gizarteratzeko eta zabaltzeko aukera izan dezagun. Lehen Iñakik goizean aipatu du,
Iñakik eta zeak iratik kontakizuna edo errelatua edo eta hori lantzeko eta ezinbestekoa da horrelako ikerlanak egitea. Denok ere ikus dezagun nondik gatozen eta neurri batean ia lortzen dugun sentitzea edo beste batzuk sentiaraztea katebegi bide horretan eta zerbaiten transmisio hori bultzatzea ia lortzen dugun. Bestela askotan ahaztu egiten zaigu ez da Frankoren debeku soila edo hizkuntza zapaldua izan zela, eskutatua, gutxietzia, eta hori kontatu beharra dago, eta Pedrok esan duen bezala hori kontatzen bada herriko hiztunen bitartez, eta Euskararen historia soziala deitzen diogu, baina hiztunen historia da. Herritarrak dira horre protagonista eta gizarteak nola bizi izan duen, horko kontuiek nola bizi izan dituen. Orduan, garrantzia hortik ikusten diogu eta beharrezkoa dela hori bultzatzea. Euskararen betaurrekoekin aztertzea orain artean beste ikuspegi batekin landu diren gaiak eta historia Euskararen ikuspegitik betaurreko bereziekin aztertzea, eta berriz ere bultzatu nahi zaituztet, animatu nahi zaituztet, horretan pentsa dezazuen. Zuek aztertu dituzuen horietan, urteak pasa dira, ze gertatu da, ze bilakaera ikusi duzue azken hamarkadaetan zuen eremuan? Xabier, zurekin hasiko gara orain. Bueno, desberdinak izan dira baita ere ikerlanak. Zumaian planteatu genuena izan zen beka bateko deialdia egin eta 200 urteko historia jasotzea. Eta zue berriz egin zenuten zen, 20. mendea okerrez banago, ezta? Orduan guk hartu genuen referentzi moduan 1976 orduan sortu zelako Zumaiako ikastola, 60ko hamarkada horretan eta gauza asko gertatu ziren eta aparteko azterketa bat egin zitekeela baloratu eta egin genuen zen 200 urte atzera egin eta 1776tik aurrera 200 urte horiek aztertu. Orduan, hor mugarri batzuk eta garbiak ikustitzakegu gerrak esate baterako 56ko gerra horrek aldaketa handiak eragin zituela eta eten bat ekarri zuela hor mugimendu handia zegoen, pizkundeak eta ere indarra hartu zuen, elkarteak eta ere martxan zeuden, antzerki munduan eta herrien bertan ere lekukotza asko dauzkagu gauza asko antolatu ziren eta gerrak hori dana etetea ekarri zuen. Iruditzen zait, antzeko gaiak eta agertuko direla beste herrietan da Bilbon ere berdin, baina garrantzitsua ikustea hori herrian nola bizi izan zen eta Zumaien esaterako udaleko idazkariak, garai hartan idazkari zeudienak, zuzentzen zuen talde bat, antzerkia lantzen zuten batzokian, idatzi ere egiten zituen antzezlanak, itzuli, mugimendu handi bat zegoen, eta eten handi bat sortu zen, 1956an. Kasualitatea, Zumaian eresoinka taldean 6 Zumaiar zeuden eta han ibili ziren munduan zehar Euskal Herriaren berri eta ematen eta hor bertan ere baziren Zumaiako abeslariak, dantzariak, musikariak eta jendeak ez dakiztu horren berri. Karmele pelikulan eta ikusi eta jendeak ez du jakingo Zumaiarrak ere horrela ibili zirenik. Orduan, garrantzitsua da kontu horiek, orokorrean landu diren kontu horiek herrira ekarri eta herriko kontu horiek antolatuta ematea. Beste muga batzuketara ikusi genituen guk, bigarren karlistaria da bukatu zenean eta forua galdu eta horre beste pizkunde bat eta bultzatu zela eta horrek ekarri zituela balore jokoak, euskararen egunak, hori herrian nola gauzatu zen ikustea garrantzitsua da. Hau da, betaurrekoak euskaren betaurrekoak, baina batetik kanpora begirakoak edo urruneko kontuak edo orokorra dienak, baina gero garrantzitsua da gertuko ikuspegi hori ere lantzea. Orduan, mugarri batzuk eta horiek izan daitezke, gerrak eta markatzen dituztenak edo bestelako kontu batzuk, migrazioa noiz gertatu zen eta nola aldatu zuen, baina hoxe azpimarratuko nuke garrantzitsua da kanpoko orokorrean aztertu eta hori norbere herrian edo irian nola gauzatu den ikustea. Apur bat, Xabierrek zabaldutako hildotik
bilakaera baino mugarri azkar batzuk aipatuko ditute Bilboko kasuan. 1888an gure liburua hortxe kokatzen da, da 20. mendea, baina ondo kontatzeko 12 urte egin behar dira atzera, ze orduan ezarri zen Euskarako katedra zegoen instituto bakarrean, Instituto Bizkainon, azkue hasi zenan lanean, eta urte luze eman zuen, gero bilbotar euskal inteligentzia izango zena formatuz. Gero etorri ziren beste hainbat bultzada azkueren aldetik, euskaltzale aztekaria euskara hutsez atera zan lehena, justo mende amaieran, gero euskaltzale bazkuna azkuerekin ikasitakoak gehi EAJ-ko gazteekin nahaztuta 1910an, gaur egungo euskara elkarte baten oso antzekoa zen zerbait guarritu ginen, irakurtzen baina hau zen, oindala 100 urte, gu egiten ari garena, euskaltzale bazkuna, zazpikaletan. Gero lehen ikastolak, Republika garaian, Belostikal eta Errotatxueta, gaur egungo Kasilla Parkean, oso eraikin modernoa, eta eguna atera zen 1937ko urtarrilaren batetik frankistak Bilbon sartu arte, eta justo hau apur bat errepasatzen, irakurri nuen, lau kazetariren artean atera zuten, eta batzutan bi baino ez, eta pasarte bat, hori aurrekoek egindakoak ikustea, beti da aberazgarri. Ateratzen zuten egunero erlojuaren kontra, da sekulako nekeaz, bat azan Eusebio Orkiaga beste ez dugu goratzen. Altzatu zen, banoi, hau ezin da, bota behar dugu hau, eta besteak, ziren gudariak, besteak pistola erabiltzen ezekiena, maigainean jarri da, hau amaitxuen gehu oraintxeta. Eta, atera zen, urrengo hame. Lako pasartetxoak bai dira, zelakoak bizi izan zituzten. Gero, 60ko hamarkadan legeztatu zen lehen ikastola, azkue, eta ondoren etorri ziren Deustukoa, Santutxukoa, Artxandape, 77an naeka sortu eta euskaltegi hitza Imanol Berriatuak jarri zuen maigainean bebai Bilbon, 78an azte nagusiko eredua, eta badauka horrek be garrantzia erabileran, eta 85an kafe antzokia. Horrek be luze emango luke, baina aipatzea. Horrek apurra mugarriak. Eta ez dakit lotu eta bilakaeran sartu jarraian. Zer gertatu da, segure liburu amaitzen zen 2000an, eta zer gertatu da mende honetan. Eta horrazpi galderetan aipatzen zenuten antzeman alziren gauzak gertatu dira, ikusten ez ziren gauzak. Aurreratzen da, Pedro. Bai, hemen txiziko. Nabaritzen da hitzartuta daukagula, oraintxe bertan. Ez baina bai, ondo ari zara hori da, ustekabean etorri aldia bilakaera horiek edo pauzu horiek, bai. Bai, apur bat lotzearen mugarriak eta ondorengoa. Eta esango nuke, bietatik gauza batzuk ikusten ziren, eta horrela izan dira, adibidez, D eredua nagusituz joan da, adibide hurbilena aipatzearren, Deustualdean, 50.000 biztanle, ja badira 7-8 urte, A eredua desagertu dela guztiz, publikotik, sare publikotik. Oraindik eskaintzen da, pribatuetan, baina D ereduaren nagusitze bat egon da, eta horrek ekarri du ezagutzaren handitze bat, baina hiztun perfil berri batekin. Jurrebasok oso ondo azaltzen duen moduan, bere tesian.
ezen guztiz aurrikusten, ze hasi berri zegoen, baina, bueno, migrazio fluxu guztiak etorri dira, eta demografikoki, gure paisai aldatuz doa, eta gizarte aldatuz doa. Eta hori da, behar bada, uste edo kalkulatzen genuena, baina eragin gehiago ekarri duena. Gizarte mota berri hau, gizarte likidoagoa, individualistagoa, eta euskalgintzan eragina izan du, eta, bueno, ziurrenik guztiok entzun zenuten, gurean, 25 urte iraunduen herrialdizkaria prest, desagertu egin da, arrazoi ekonomikoak, hor udalek ere badute erantzunkizuna, baina baita ere nekea eta pilatzen doalako, eta bueno, egia da horrek kolpatu duela. Aldi berean egon dira kontu positiboak, adibidez sortu da Loraldia bezalako ekimen bat, kultura jarri duena egoitza nagusietan, Arriaga, Euskalduna, Teatro Campos, Euskaraz eta sekulako eskaintza duinarekin. 11 telebista jaio zen, bere txikia, baina hor dago. Oin sortu da Guka koordinazioa. Bueno, badaude ere lekukoa hartzen dutenak, baina paisaia aldatu da, eta Zumaian, suposatzen dut, Bai, Zumaian 76ko muga jarri genuen ikerlanean, baina egia da beste bi lanetan agertzen direla ondorengo hamarkadak ere xerrikitua zabaltzen ikusentzunezkoan ikastolak ekarri zituen aldaketak eta jasota daude, eta horrek eragin zuena zen baita ere, Pedrok esan duen zela, D eredua Zumaian erabat nagusitu zen, dana ikastetxe guztiak bultzatu zituen, D eredura bultzatu zituen, eta horrek aldaketa ekarri zituen. Ondorengo urteetan ere gertatu den beste mugarritxo bat edo aipatu nahiko nuke, udalean ere itzultzailea hasi zen 1979an, eta hasi zen administrazioa gauza bultzatzen, literaturriaketak antolatzen, klaseak eta langileentzat, lehenbiziko ordenantzak, planak, historia sozial esaten dugunean, puntu pixu desente hartzen du administrazioak, hartzen du pixu desente, eta horre politialitzateke aztertzea lehenbiziko bandua noizetera zuen udalak euskeraz, noiz egin ziren bestelako jarduera batzuk eta euskera bultzatzeko, errotuluak eta noiz hasi ziren, pentsa 19. mende bukaeran, lehenbiziko aldiz aldundiak bultzatuta, errotuluak eta jarri zituzten batzutan euskeraz edo bietara. Eta holako erabakiak gero errepikatu egin dira geure urteetan, eta udalen ikuspegitik politialitzatekeia teknikariak ere egitea daukazen horrelako ariketatxo hori, historia hori aztertu dira, udal bakoitzean eta pauso horiek noiz eman diren eta pista asko emango dizkigute, hizkuntza eskakizunak eta ematen du kontu berria direla, baina duela 100 urte ere eskatzen ziren, Zumaian badauzkagu, langileak hartzeko eta nola euskara zekitenak lehen etxiko ziren, edo nola medikoa kontratatu behar 1855an eta nola baloratu zuten, beste batek esperientzi gehiago izan data ere euskara zekiena hautatu zuten azkenean. Orduan, horrelako loturak egiteko eta helduleku eta tresna garrantzitsua da historia soziala. Aldaketak aipatu ditugu, bilakaera, zerrendatuko dituten bet kontu, komunitatea, politika publikoak, mugikortasuna, belaunaldi aldaketak berak, edo eta turismoa besteak beste, zein faktorek mugitzen dituzte gaur hizkuntza ohiturak. Eta faktore horien artean, Euskararen historia soziala, alda horietako bat. Bueno, deno dakizkigu zeintzu diren faktoreak, eta eragiten ari dira, bete-betean, ikusentzunezkoen garrantzia, ez bakarrik gazteak esaten dugu, baina gugan ere eragina daukate,
lehen aipatutako aldaketa soziologiko eta demografikoek, turismoak, azken bazterretara heltzen ari da, eta beste giza paisaia bat dakar, eta beste modu bat egoteko kalean, eta guzti horrek eragin zuzena dauka, baina, aurretik aipatuko nuke, behin eta berriro mahai gainean jarri behar dugun aldarria, eta da, ezagutza unibertsalaren eskaera. Hori izan beharko litzateke, guztiok jakin arte, gutxienez ulermen pasiboa izan arte, beti biliko gara korrontearen oso kontra. Eta horre baldintzatzen du, erabilera, erabat. Orduan, helduon euskalduntze doakoa, behin eta berriro eskatu behar dugu. Gero, komunikabide sendoen falta ere, badaukagu berria, baina gero maila lokalagoan gurean argi ikusten dugu galera, aipatu dut prest desagertu zela, baina baita ere geneukan agerkari digitala, Uriola. Eta eragina dauka. Motivazio eta atxikimenduari dagokionez, eta bilakaeran, ez dut aipatu, ez genuela lortu, bertan Bilbo kaleratu genuenean, nahi genuen zeo zelan desmontatzen hasi uste bat dala Bilbon ez da egin euskaraz inoiz. Eta da hori zen desmontatu nahi genuena, eta amaitzean esan genuen, hemen dagoen guztiarekin badaude argudio sendoak. Baina ez dugu, mezua ez da heldu. Ez da heldu, bitartekoak falta direlako, eta horbe badaukagu lana egiteko, eta... Nik esango nuke Zumaian sorte pixka bat gehiago badugula herri aldizkari eta atari nahiko indartsuak eta dauzkagulako, hain zuzen beste mugarri bat izan zen, 1984an Baleike herri aldizkaria sortu genuen eure tartean ibili nintzen, eta 2004an baleike.com, gero baleike.eus, eta guain Zumaia guka dana. Eta horrek aukera eman digu, hor bertan egin dira, argitaratu dira elkarrizketa asko, artikulu asko, Imanolen liburuan hori horretan eta 11 argi gure euskara liburu horretan biltzen diren artikuluak eta horren aldizkarian eta plazaratu ziren, eta erreferentzialtasuna edabideetan eta erreferentzialtasun irabazteak eta asko indartzen du udaletatik eta egiten ditugun lan horietan eta giltzarria da elkarlanean jardutea, aliatuak izatea, konpliziak izatea eta alderdi hortatik zorionekoak geragu, daukagulako, babes hori daukagulako. Eta turismoa eta aipatu duzunean eta nahiko nuke azpimarratu bai eskualdean, Urola kostan eta bai Zumaian bereziki eta turistei begirako egitasmo batzuk edo jarduera batzuk ere antolatzen ditugula eta garrantzitsutzat jotzen dugula ongi etorri euskararen herrira, erakustea euskara garela, euskara hor dagoela eta beste toki batzuetan alderantziz eskutatzera jotzen dute eta euskara ez da dila oztopo izan eta ikusten duguna da kanpoko bisitariek eta estimatu egiten dutela benetakoa den hori eta garrantzitsua da euskara erakustea horregatik. Saiatzen gara, turista edo, bisitak eta antolatzen direnean ere, bisitak gidatu da badaukagu, euskararen enigma izenekoa eta horrek erakusten dio bisitariari euskarak izan duen bidea, zergatik ikusiko dituen kalean gauza batzuk eta euskaraz, toponimoan inguruko kontuak, kaleko gauza zuzenean bertan eta gauzatxo batzuk eta sartzen zezkio eta nik uste hori danera aplikatu beharko genukela baita etorri beharri diren horiei ere esplikatzeko zergatik guretzat hain garrantzitsua den euskara bultzatzea eta ze historia izan duen. Funtzeskoa da, danerako ikusten dut zuen bezala, baina ez hemen misiolari predikatzaile lanian edo helduleku asko ematen dizkigulako garrantzitsua da gaia jorratzea, ondo jorratzea. Etorkizunari begira jarriko gara orain.
herri eta hirietako plangintzan hainbat esparru eta erronka lantzen dira, gobernantza, transmisioa, komunitatea ahalduntzea. Horietako zein indartzeko balio lezake euskararen historia sozialean egin duzuen lanak? Bueno, nik helduko diot, turistak eta gurera etortzean zer kontatu behar diegun edo zer kontatu aldiegun eta bueno, egingarria den kontu bat, udaletik teknikariek ardezaten oharra. Bertan Bilborekin ikusi genuenean ez egoela bultzada berezirik, nahiz eta udalaren enkargua izan, euren aldetik ez genuen ikusten bultzada hori. Orduan, ari ziren ja nagusitzen Europako beste hainbat hiritan hiri bilbideak, gai tematikoak hartuta, eta atondu genuen bat, da hasi ginen egiten, Alde Zaharreko Maionako eskaileretan hasita, zehantxe zegoen kokatuta institutoa, gaur egun plaza dena, eta gero Bidebarrietara egiten genuen, Areatzara, pasatu Albiara, eta amaitzen genuen Kafe Antzokian, ordu bat eta piku. Baina apur bat, gure indarren arabera, bakoitza bere lanean, anaia eta biok, eta hainbatetan egin dugu, azken bolada janeu bakarrik, anaia joan zen Bilbotik eta. Baina hori, hartu ahalko luke udalak eta adibidez, gaztelaniaz ere prestatu alda, eta ingelesez edo frantzesez ere, eta turistari ez turista arruntena, baina, bueno, beti dago turista bat, apur bat interesatuago, kultur kontu ez. Eskaini, talde txikiagoak izango lirateke, ziurrenik, eta ez, gaur egun ikusten diren aldrak, gero danak sartzen dira pintxo berbera jatera eta, bueno, beste mota bateko hiri bilbidea, ideia egingarrien artean, eta beste bat egin bari dagoena, eta dokumentazioa bilduta beste hiri edo herri batzuetara esportatu aldena da, unitate didaktikoak sortu horretatik. Eta baliatuko dut, eskerrak emateko Xabierri berriro, jardunaldi hau dela eta jakin dut batetik, Zumaian egindako dokumentalaren berri, izan dut, eta kalitate handikoa da, eta egia zen, enbidiatan geratzeko modukoa, eta baita ere, Gasteizkoa da, Koldo Mitxelena institutua, baina berari esker jakin dut, zelako web landu duten memoria historikoarekin, eta horren barruan Euskararen historia sozialarekin lotutakoa. Eta guztiz eramangarria, institutoetara, eta... Bai, atzo izan genuen Josean gurekin, hemen, Bai. Gasteizko, bai, eta horri buruz aritu zen, bai, interesgarria, bai, oso. Eta azken kontu bat aipatuko dut, eta da, eraikinen edo lekuen edo jaialdi edo eventoen izendatzea. Eta pasadan asteko korreon irakurri nuen iritzi artikuloa zen, ez dugu goratzen norena zen, eta aipatzen zuen bizitan joan zela Kordobara. Eta kontatzen zuen, bueno, ateranaz geltokitik Julio Angita geltokia. Eta esaten zuen, irakurriko dute, los nombres de los lugares también cuentan quiénes queremos ser. Eta baliatuko dut hau, laguna dudan eta bueno, hamarkada luzeak eman duen, Euskalgintzan hamarkada luzeak eman duen Galderrun Saluren lan bat aipatzeko, Zugea dantzan agertu zen bat aldizkarian oindala urteak, eta apur bat egiten du, leku izenen pisua, hizkuntza ideologiarekin bezartzen dago apurtxu bat, ze pisu daukan horrek Bilbon, Bilbaoaren adeitu edo
edo asku edeitu ez da gauza bera. Eta bai, jarri dira hainbat tokiri, aresti hau eta beste, baina ondinik hor, marka horietan dago lan handia egiteko, eta, hor uzten dut. Nik aipatu nahiko nuke, guk iaz landu genuela Aroa izeneko plan bat, 10 urtekoa, plan estrategikoa derriari begirakoa, eta hor bertan ere ikerketa da puntu bat, eta honekin lotuta dago ez da, bultzatu dugun hau, ikerketa bultzatu beharra dago, horrekin lortuko dugu jarrerak eta motivazioan eta eragitea lortuko dugu ardatz horietan, ezagutza eta gaitasunarekin lotuta euskara eta euskal kulturaren transmisioan eta pausoak eman ditzakegu, esate baterako unitate didaktikoen bitartez, edo Zumaian bezala ikastetxeetan soziolinguistika lantzen baldin bada, UEMaren edo emunen edo beste erakunde batzuen bitartez eta lantzen bada, ea lortzen dugun hor herriko referentziak eta ere txertatzean. Ezberdina delako ikustea, ikusiko dugu Bizkarsororen atalau ikusiko dugu, edo Torrealdairen ez dakizet zati hartuko dugu. Edo Tolosaldean, Bedaion, koderno batean apuntatu behar izan zuen Leontxo Zubeldiak, no hablaré más vasco en la escuela, 1000 aldiz. Hori esate bateako badakigu, Zumaian bertan ere antzeko gertatu zela. Ardantza, baserriko, Maria Angeles zeak, berdin, 200 aldiz idezi behar izan zuen, ez zuela euskara hitz egingo, lan eta hori bideo batean ikusentzunezko horretan esaten du. Orduan, lan egin dezakegu alor horretan, bai hezkuntzan eta baita hezkuntzatik kanpo ere. Ia Bizkarsoro aipatu dut, holako lanak bultzatzen baldin badira edo, jende guztientzako eta moduko lanak egin ditzakegu eta ez derrigor ikusentzunezkoak edo liburuak jardura asko egin daitezke, lan hau gizarteratzeko izan daitezke, antzeslanak, izan daitezke bestelako sormen kontuak izan daitezke, muralak izan daitezke, orduan garrantzitsua da, ikertu bai, bildu eta antolatu eta hori gizarteratzeko eta nola egin nahi dugun pentsatu eta lantaldean, elkarlanean eta lehen ikusi dugun bezala gazteen ikuspegia ere jasotzea garrantzitsua danen artean egitea, orduan ia lortzen dugun gai hau eta beste asko gizarteratzea. Nik uste dut esan da dagoela, proposamenak, iradokizunak bota dituzte, bota dizkizuete Pedrok eta Xabierrek, beraz, mahai inguru hau hemen utziko dugu, ze emuneko lagunak hemen ditugu, eta bagoaz plaza eztabaida horretara berriro, bai, beraz, zuek gonbiatuta zaudete orain leku zaldatzera, taburetetara, eskerrik asko, txalo bero bat beraientzat. Improvisazio pixka leku eginez, atzo bazkaltzen, Bazkariak hortarako aukera ematen dulako, nahiko gertu izan zintuztedan 3 hautetsi, 3 udal hautetsi, hemen nahiko gertu ikuste zaituztet. Udal hautetsiak, mesez, altxatzerik izango zenukete? Hiru zaudete, orduan, 3 izan hori da, zaudetenak 3 zeate, bale? Ze hausnarketa eragin dizu entzun dezutenak, hau da, Xabierrek eta hainbatetan aipatu digute, tentatu gaituzte, gaia lantzeak zer garrantzia duen, eta badakigu, teknikari eta politikari, arduradun politikoen arteko elkarlana, begirada bateratzeak ezinbestekoa direla, ze hausnarketa, ekarpen o galdera partekatu nahiko zenituzkete. Mikrofonoak gerturatzea, prest daukazutenen nola erantzun bat, plaza librea da, ez da perfekzioik eskatzen, lasai? Atzo justu Zumaiarrakin egon ginen, nik aurrian ekamazkaltzen, eta egitea esan, nire zaraustarra izanez, Urolakostako mankomunitatean gauza asko antolatzea euskararen inguruan, eta ongi etorri, Jesus Maria, Euskararen herrira egitasmoa horietako da. Nik uste elkarlana bultzatu berdeula, udalerrian artean, eta bat egin behar deula, ezin deula bakoitza bere aldetik agun. Euskara erdigunean jarrita eta koloriak alde batea utzita. Eta iruditzen zait askotan hori ahaztu ite zaigula. Eta ausardia iruditzen zait behar deula ekimen asko aurrera eramateko.
bakarrik ezin da. Udalerri txikiak bai, baina aldundiak eta jaurlaritzak ere batasun bat berdeudanan artean, eta ez bakarrik euskera, departamentu ezberdinetako elkarlan bat behar da, eta euskarak izan behar du transversala oso. Eta iritsi zait hori dela falta zaiguna, bai udaletxetan, bai aldundian, eta bai jaurlaritzan. Hori da nire hausnarketa, eta nik bultzatzetenan, nik egin dezakedan gutxi hortatik amitzat. Eskerrik asko, izartzatik. Nik aprobetxatuko nuke eta esango nuke posa hartu duela aldundiak, Arabako aldundiak eta bultzatu duelako lehengo proiektu hori, eta beste aldundiak eta ere gonbidatu nahi dituela, gai hau bultzatzen eta lan egin dezaten, eta jaurlaritza berak ere, iruditzen zait ikastetxeei begira eta zuzendaritza badagonez euskararekin lotuta eta ia errestasunak ematen dituen baliabideak eta sortzeko eta ikertzaile eta horra bintza jendeari eta errestasunak emateko. Eta saiatuko era gu herrietan eta bultzatzen ari garen artean eta ere koordinatu eta gauzak partekatzeko eta ia probetxua ateratzen diegun lan horiei. Ondo, eskerrik asko. Ni ere naiz, oso urrunekoa, ni Azpeitiarra naiz. Guk hemen aipatu dian zenbait gauza ere eginak ditugu, unitate didaktikoak eta bar. Horiek garrantzitsua dira, bai azken interbentzio desberdinekin eta iruditu zait, edo, baukatzen zasi hori askotan euskararekiko eta euskalgintzaz daite egiten dugunean beti pesimista jartzeko zera hori izaten dugula eta saretzearen garrantziaz eta zenbat daukagun egiteko eta zenbat egin dugun ere badauka bere garrantzia eta hemen lehen sarako esperientzia kontatzen zutenean ematen du sorpentsatua, bai, atzera begirako guzti hori importantea da eta garrantzitua da jakiteko nondik gatozen, baina zer daukago egiteko eta behar bada beste urte bateko udaltop baterako gai izan daiteke nola erakarri jendea euskarara azkenean asmo negatibo hori ez edo pesimista hori ez ezingo dugulako erakarri eta aurrera beste hainbat gaiokiko ditugu lantzeko eta horrietara ere jendea erakarri beharko dugulako, ez? Gaur goizean beste batzukin hitz egiten ere hitz egiten genuen, ez? Persuasioa beharko genukela edo jendea erakarri egin behar dugula, hau da. Onaino iritsi gea, Araban zenbat egin duten jaso dute, garrantzitsua da hori, baina aurrera begire ere badaukagu zeregina eta gudenak importanteak izango dira horiek lantzeko eta jende berri hori ere erakartzeko. Uxe. Eskerrik asko. Mikrofonoa mesez, atzera pasatuko dezute? Kaixo, gauza pilateratzen zaizkit esatea, atzo eta gaurren artean. Herriak soilik salba ezak herria eta euskaldunok soilik salba ezakegu euskara, baina batzutan hasten zaigu eta etorkizunaren inguruan hitz egiten dugunean eta jende berria nola erakarri eta hori guztia, uste dut muina dagoela herritarren aktibazioan eta uste dut hor dagoela gure borroka oaintxe bertan. Euskalduna gizateak ez duelako soilik bere baitan pizten nahia edo motivazioa edo dena delakoa. Aprobetxatu nahi dut, ere bai, hautetsi naizen heinean. Legea behar ditugula eta modu legal batean babestu behar gaituztela, baina baita ere herriak, mugimenduak eta guk geuk egin behar degula borroka, hausnarketa bat edo dena delakoa ezakit oso ondo nola garatu. Herrietan egiten ditugun lanketak ezagutu, herri bakoitza doalako bere erara egiten bere lanketa, herri bakoitzak bere historioa ere bai eta herri bakoitza bakin nondik datorren edo dena delakoa eta baita ere iparraldeko testuingurua entzun detenean, oso importantea iruditu zait pentsatzea Euskal Herria garela eta ea etikan batzutan askotan pentsatzen degula askok eta
herri hau existitzen dela, Euskal Herria garela eta adibide pila daudela leku guztitikan eta batzutan agian atera bar garela gure markotikan ere bai ezagutzeko beste realitate batzuk. Eskerrik asko. Eta saio honekin zehatzeko, amaitzeko, familia oso gertukoan edo oso lagunarteko gertukoan, adibidez, Europatikan kanpoko pertsonak dituzutenak, etorritakoak. Nortzu zarete? Nortzu dituzute? Oso gertuko harremanetan, Europatik kanpo etorri berri direnak, honeko berri direnak. Norbaite badu? Bai, zutitu. Eskerrik asko. Gogoan dutuen elkarrezketa, hemengo hainbat, zehazki olatzetan baiterekin, ez? Izan ditudanak eta askotan buruan, gure pentsamenduan, nola erakutsi behar diogula, datorrenari, zergatik tematzen garen horren beste euskerari dagokionez, ez? Uste duzue, baliagarri dela euskararen historia soziala horretarako ere? Hau da, gu kontziente izatea, zergatik tematzen garen horren beste euskarari dagokionez? Galera komplikatua. Baina ez dakit sobera nola erantzun, dena den pentsatzen dut kontzientizazio bat pizteko bestearengan adibidea erakutsi behar dela, eta azkenean heldu den unek ez balin badu batere ahemanik euskararekin, ez balin badu euskara ikusten bere egunerokoan, ez du ulertuko zergatik jendea dagoen euskararekin hainbeste tematua. Beraz bada alde batetik adibidea erakustearena, horregatik behar bada erresago da jendea euskalduntzea ez dakit arrasate batean edo ondarru batean, Bilbo batean baino. Baina ara pentsatzen dut dela adibidea erakustea, behar bada. Oso ondo. Eskerrik asko. Nik behar bada gehitziko. Bai. Ez, azken urte hauetan ari gira hainitz ongi etorriaren diskurtso horrekin, ez? Kontziente gira orain, Euskal Herria euskaldundu nahi badu, eta iztun euskaldunak nahi baldin baditugu, kontatu beharko dugula kanpotik etortzen den jendearekin. Justu lehen aspektuta ipatu. Ipatu nahi nuen, Ipar Euskal Herrian dugun ekimen bat, eta hor bai lotu dira euskalgintzako eragile desberdinak, baina instituzio publikoak ere. Ez baitugu asko azpimarratu baina konplizitatearen behar hori, ez? Euskalgintza eta instituzio publikoen artean. Hau on proiektua da, ez dakit jadanik aipatzu dugun hemen, baina on proiektua etortzen da bihurteko gogoeta baten ondoren. Ez genekielako nola egin presaski, gure inguruan ditugu iztun perfil desberdin horiekin, ez? Euskaldunak, euskaz bizi nahi duena, kuriosoa dena, burasoa dena, ikasten ari dena, eta nola egin, zubia, nola eskoa eman. Sortu dugu, beraz, denek elkarrekin, gogoeta horren ondotik, plataforma bat, bertan euskararen inguruan diren informazio guziak biltzen dituenak, eta astero artikuluak ematen dira, nahiko bulgarizatuak, perfil guzioi zuzenduak. Justu hori errateko, baina bada ere saretzea elkarlana, bada ere konplizitate hori, eta eskoa zabaltzearena. Ondo, eskerrik asko. Anatzean uste dut, mikrofonu hartu nahi dutela. Imanol horretatik, gertu, etorri berriak eta bizilagun berriak gertu dauzkagunok, haiengan ikusten dugu besteak beste gure, beraiek sarritan pertsona arrazializatuak dira gure gizarteetan, eta erakusten digute gu ere pertsona arrazializatuak edo komunitate arrazializatuak garela gure herrian, ez da? Gure herrian bertan. Eta behar bada beraien gana gerturatzeko hor dago gako importanteetako batez. Justizia linguistikoaz, hizkuntza justizia zerritu gea jardunaldi honetan, eta arrazakeriaz ez dugu ezer esan. Eta ikusten da komunitate bezala zailtasunak ditugula pairatzen dugun arrazakeria hitz egiteko, eta behar bada antolatzaile, udaltopen antolatzaile, gonbidapena,
urrengo edizio batean hizkuntza arrazakeria mota asko dagoenez, hizkuntza arrazakeriaz, berariaz, ze bat egiteko, saio bat egiteko. Irutzez edo egon daitekela gakoetako bat beraiekin, beraiengana gerturatzen lagundu ezakena, beraiek bizi duten zerbaiten, guk bizi dugun errealitate baten, eta haiek ere bizi duten modu desberdinetan, baina gako eskema botere harreman eta eskema beretsuekin bizi dugun zerbaiten oinarrian behar bada errazago iritsiko zaizkie gure mezuak eta partekatu ahal izango ditugu ez da. Oso ondo. Eskerrik asko. Honexekin amaituko dugu, ez badugu beste hausnarketarik. Txalo bat, mesedez, bereentzako. Mila esker, baita zuei ere, ja deskantsua har dezakezue, Bikain eta eskerrik asko zuen azalpenengatik. Bioi, amaitzen ari gara, baina oraindikan gogoratuko duzue, goizean goitz esan dugula ezta? Beste hizlari bat ere izango genuela. Hori izango da azkena, baina hori baino lehen zer esan, eskerrak eman 18. edizionetara bertaratu zareten guztioi, eta batez ere Euskal Hirigune Elkargoan Eusko Jaurlaritzaren, Nafarroako Gobernuaren, Arabako, Bizkaiako eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren baita Lasarte Oriako udalaren izenean, mila esker benetan, eta parte hartzeagatik ere bai. Eta gogoraztea inkesta jasoko duzuela, bertan ere zuen iritzia jaso dezagun guk bueltan. Bai, hori astelenean izango da, eta webgunean ere, laster, aldugun lasterren, bideoak, topagunearen pixkat laburpen hori, argazkiak eta bar ere, bai. Ze gehiago esan, bi egun hauek sakonetik egin ditugula, oso gustora, espero zuek ere horrela pasa izana. Eta humoretik amaituko dugu, esan dugu hasieran, gonbidatu berezi bat izango dugula, justizia linguistikoaren adibide berri bat emango digu, kasu honetan Ameriketatik dator, eta bide batez, hemen sartzen dut, zelen ez diazue entzun, atxeden aldira juntzaete, norbaitek utzi zuen atzo, amerikana bat, bai, olako bat beltza jatetxean. Ez dakizuetako norbaitena den, edo ezagun batena edo, baina hementxe daukagu, bale? Bestelan, udaltoparekin harremanetan jarri eta listo, errekuperatuko duzue.